Beldurra ari zuen Aljergo kasban, 1957ko martxoaren 2 hartan. Gaueko 10etan, Armada Frantsesaren paraxutista patrulla bat, 21 soldadu denera, Abanzegax kaleko 7. atea bortxatu eta eraikinean sartu zen. Ahmed Mulek bazekien zer zetorkion gainera, eta emazteari aurrak zaintzeko eskatu zion. Emakumeak 4 hilabeteko alaba besoetan zuela eta beste 5 seme-alabak inguruan zituela, soldaduek Ahmed Mule haien aurrean zenbait orduz torturatu zuten, ura eta elektrizitatea baliatuta bere bizitza itzali zen arte. Ahmed Mulek ez zuen informaziorik eman. Ahmed Mulek ezpainertzak labanaz moztuta zituen. Soldaduek Ahmed Muleren gorpua amitrailatu zuten, gero esan ahal izateko ihes egiten saiatu zela. Gau ikaragarriaren biharamunean, Mohamed Mulek, Ahmeden 12 urteko semeak, laban bat aurkitu zuen etxeko ertz ilun batean, kaki koloreko gerriko bati atxikita. Oso ongi jakin gabe zergatik, argindarraren kontadorearen armairuan ezkutatu zuen. Bere aita hil zuen paraxutisten erregimentu bera 2 aldiz bueltatu zen etxea miatzera. Zerbait bilatzen zuten, baina ez zuten aurkitu. Mohamedek aurkikuntza beretzat gorde zuen. Ziurrenik etzekien Hitlerren gazterien laban bat zela. Zorroan inizial batzuk eta abizen bat idatzita zituen, J.M. Le Pen. Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxai naiz eta hurrengo bisaioetan frantziar eskuin muturrari buruz hitz egingo dizut. Arrakasta historia bat da, bizitzen ari garen testuinguru historikoan ezagutzea merezi duena. Jean-Marie Le Pen ez zen berez militarra, abokatua zen. Graduatu eta urte gutxitara, armadan sartu eta 1954an Indotxinako gerran parte hartu zuen. 2 urte beranduago, hauteskunde legegileetan hautatua izan zen, eta Frantziako Asanblada Nazionalean diputatua zela, 6 hilabetez Algeriara voluntario joan zen, bere paraxutista erregimentuarekin polizia lanak egitera. Garai hartan hil zuten Ahmed Mule. Le Penek 28 urte zituen. Hurrengo urteetan politikan jarraitu zuen, eta 1972an, 78ko maiatzeko matxinadatik urte gutxitara, beste batzuekin batera Fronte Nazionala sortu zuen. Merezi du gogoratzea, Le Penekin batera, Fronte Nazionala, Waffen SS-etako kideak izandakoek, neonaziek, OAS erakunde paramilitarreko kide hoiek eta Algeria kolonialeko nostalgikoek sortu zuten. Eskuin muturreko alderdia zen, postkoloniala eta antisemita, Bigarren Mundu Gerra eta Algeriako gerrako galtzailek osatutakoa. Lehen 10 urteetan alderdi marginala izan zen, baina 1984ko hauteskunde europarretan 2 milioi boto eskuratu zituen, 11%. 10 eurodiputaturekin Fronte Nazionalak ikusgarritasuna lortu zuen. C'est la colère quasi générale en France à la suite des propos de M. Le Pen qui a mis en doute l'existence des chambres à gaz et donc l'extermination par ce moyen de 6 millions de juifs. Nous vous ferons part dans un instant des réactions du monde politique, des adversaires et des partenaires du Front National dans plusieurs conseils régionaux et celles des mouvements ou associations humanitaires. Et lorsque Jean-Marie Le Pen, qui était donc l'invité du grand jury RTL Le Monde, a qualifié les conditions du génocide de point de détail, l'indignation a été immédiate. Je suis un passionné aussi par l'histoire de la Deuxième Guerre mondiale. Je me pose un certain nombre de questions et je ne dis pas que les chambres à gaz n'ont
pas existé. Je n'ai pas pu moi-même en voir, je n'ai pas étudié spécialement la question, mais je crois que c'est un point de détail de l'histoire de la Deuxième Guerre mondiale. Ils étaient 20 et 100, ils étaient des milliers, nus et maigres tremblants dans ces wagons plombés qui déchiraient la nuit de leurs ongles battants. Ils étaient des milliers, ils étaient 20 et 100. Ils se croyaient des hommes, n'étaient plus que des... 1970etik aurrera, arrazakeriak gora egin zuen estatu frantsesean. Eskuin muturreko taldeen erasoak ugaritu ziren. 20 urtetan, 200 arabiar hil zituzten. Talde hoietako batzuk Fronte Nazionalarekin harreman zuzena zuten. 1985ko otsailean, Le Penen alderdiaren kartelak pegatzen ari ziren 3 militantek Ibrahim Ali Komoriarra tiroz hil zuten. Alderdiko arduradunek 3 militanteak publikoki babestu zituzten. Urte berean, maiatzaren lehenean, Fronte Nazionalaren desfiletik gertu, eskuin muturreko kide batzuek Brahim Buarram Marokoar etorkina senara bota zuten. Buarramek ez zekien igeri egiten eta bertan ito zen. Baina Fronte Nazionala konsolidatzen joan zen eta 2002an lehen aldiz eskuin muturreko alderdiak hauteskunde presidentzialen bigarren itzulira pasatzea lortu zuen. 1981ko presidentzialetan botoen 0,18 lortu bazuen, 21 urte beranduago ia 5 milioi boto lortu zituen, ehuneko ia 17. Bigarren itzulian, eskuin muturrak eragiten zuen beldurrak bere kontrako botoa mobilizatu zuen, eta Jacques Chiracek, eskuineko hautagaiak, 25 milioi boto eskuratu zituen, ehuneko 82. Edozein modutan, mugarri bat izan zen Frantziar Errepublikako politikan. Hurrengo urteetan, Fronte Nazionalak bere burua berrasmatzen jakin zuen, eta gaur egun inoizko babes sozialik handiena dauka, eta gainera bere eztabaidagaiak eta agenda beste alderdiei inposatzea lortu du. Zerk eragin du Frantziar jendartearen eskuin hartzea? Nola gertatu da eskuin muturraren gorakada progresibo hau? À pouvoir m'arrêter, l'ombre s'est faite humaine, aujourd'hui c'est l'été, je twisterai les mots, s'il fallait les twister, pour qu'un jour les enfants sachent qui vous étiez. Vous étiez 20 et 100, vous étiez des milliers. 2016an, zenbait akademiko frantsesek, botoan espezializatutako politologoak eta klase popularretan adituak diren soziologoak, ezkerrekoak denak, liburu bat argitaratu zuten, Le Classe Populaire et le FN, Explicación de Vote, edo euskaraz, klase popularrak eta Fronte Nazionala, botoen azalpena. Egileek Fronte Nazionalaren arrakasta elektorala aztertu zuten, klase popularretan zentratuz. Liburu hau baliatuko dut alderdi xenofobo, antisemita eta islamofoboaren gorakada eragin duten faktoreak azaltzeko. Ezer baino lehen, egileek ondorioztatu zuten langileriaren eta klase popularren baitan lehen boto aukera ez zela Fronte Nazionala, abstentzioa baizik. Azaltzen dutenez, 2016an, 7 langiletik batek botoa ematen zion eskuin muturreko alderdiari. Autonomoen sektorean, Fronte Nazionalak boto tasa altuagoa zuen, baina Le Penen alderdia zen bere hauteskunde kandidaturetan klase popularra hoberen ordezten zuena, termino kuantitatibotan. Edo hobe esanda, gutxien azpirepresentatzen zuena, klase popularra ez egoelako proportzionalki ordezkatuta alderdi bakar baten hauteskunde kandidaturetan ere. Egileen arabera, Fronte Nazionala aldaketa demografiko eta geopolitikoen multzo konplexu baten onuraduna izan zen. Eskuin muturreko alderdiaren arrakasta azaltzeko aurkitu zituzten arrazoiak hauek dira. Egoera ekonomikoaren kaskartzea, auzo eta herrien degradazioa, politikarekiko etxipena, Fronte Nazionalak joko zelai politikoan eduki duen posizio erosoa eta alderdiak garatu duen desdiabolizazio prozesua. Haietako bakoitzan sakontzeak merezi du.
C'était pâle, c'est fini la lune. C'était, je crois, un gros conjoncture. Hamarkadetan zehar, populazioaren parte handi baten egoera ekonomikoa okertzen joan zen. Gobernu ezberdinek ez zioten egoera honi soluzio eraginkorrik eskaini, eta ezkerra, gero eta ahulago egotearekin batera, gabeziak eduki zituen aberastasunaren redistribuzioaren inguruko proposamenak, diskurtsoak eta politikak garatzeko garaian. Egileen arabera, ezkerraren hutsune hau individualismo moralizante batek bete zuen, langileriaren parte bat sistemaz aprobetxatzen ari omen ziren sektore batzuen kontra kokatzera eraman zuena. Langileriaren sektore hauen ustez, aurrekuntuen dirua gaizki banatzen zen, beste batzuen mesedetan eta langile hondraduen kaltetan. 60 eta 70 hamarkadetan dikotomia eliteak versus langileak edota eliteak versus herri xehea baldin bazen, hurrengo hamarkadetan frantziar jendartearen sektore zabaletan hiru sektorek esplotatuta izatearen sentimendua edatzen joan zen. Eliteak, estatuaren asistentzia jasotzen dutenak eta etorkinak. Egoera aproposa Fronte Nazionalaren hazkunderako. Me balance juste à la moitié. C'est à croire que pour franchir un pont. Fronte Nazionalaren hazkunderako beste faktore bat landa eremuaren degradazioa izan zen. 2002tik aurrera, Fronte Nazionalak gorakada handia ezagutu zuen herri txiki eta ertainetan, bizitza sozialean emandako transformazioen ondorioz. Sozialki eta ekonomikoki herri biziak ziren asko, urteen poderioz, herri bizitza, komertzio, zerbitzu eta lan eskaintza gutxiago eta prekarioagoak edukitzera pasa ziren. Krisi lokal hauek elkarbizitza arazo ezberdinak eragin zituzten. Degradazio orokor honek hainbat biztanle bizitza sozialetik kanporatuta sentitu arazi eta maila pribatuan ixtera eraman zituen. Gazteek landa eremuko lanetan lan egin nahi ez izateak, bertokoen eta etorkinen arteko desberdintasun kulturalen kudeak eta okerrak, eta oroar, ekonomia lokalaren eta herri bizitzaren degradazioak gazteekiko, migranteekiko eta estatuaren laguntza jasotzen zutenekiko haserre gero eta handiagoa edatzen joan zen. Fronte Nazionalak marginazio eta haserre horiek kapitalizatzen asmatu zuen. Egileen arabera, Fronte Nazionalaren eta abstentzioaren gorakadaren beste arrazoietako bat politikarekiko etxipena izan zen. Alternantzia garaiek, hau da, oposizioan zegoen alderdi batek gobernua eskuratzeak itxaropena piztu izan zuen. Baina gobernu berriek, ezkerrekoak zein eskuinekoak, jende askoren itxaropenak behin eta berriz zapuztu zituzten. Eta horrela, boterea txandakatu zuten alderdiek dezepzio eta frustrazio sentimendu sakonak eragin zituzten, Fronte Nazionalaren igoerei bide emanez. Estatu frantsesean politikarekiko desatxikimendua handia da, hauteskundez hauteskunde mantentzen diren abstentzio maila altuak horren lekuko. Perzepzio orokorra baita berdin diola zeinek gobernatzen duen, eskuinak ala ezkerrak gobernatu, gauzak ez direla aldatzen. Alderdi politiko tradizionalak erreta daude, eta politiko guztiak ustelduta daudenaren ideia oso edatuta dago, batez ere, gobernu ardurak izan dituztenak. Haserre eta atxikimendu galera honen onuradun nagusia Fronte Nazionala da, baina ez da onuradun pasibo hutsa. Fronte Nazionalak eztabaidagaiak eta dikotomiak inposatzea lortu du, nagusiki nazionalak versus atzerritarrak. Klase ardatza arraza ardatzarengatik partzialki ordeztea lortu du. Egileen arabera, Fronte Nazionalaren garaipen ideologiko garrantzitsuena da. Frantziako alderdi komunistaren ondorapena ere funtsezko aldagaia da Fronte Nazionalaren gorakada ulertzeko. Bigarren Mundu Gerra ostean, Frantziako alderdi komunista Europako garrantzitsuenetako bat izan zen. Gaur egun ordea, residuala da. 80ko hamarkadatik aurrera, sektore popularren artean alderdiarekiko desafekzioa edatu zen, bi arrazoirengatik. Batetik, aparato produktiboan eta langile klasearen baitan emandako aldaketa handiek alderdiaren kontra jo zuten.
Fabrika handi asko itxi zituzten eta honekin lantegi hauen inguruan egituratzen zen bizitza sindikal eta kolektiboaren disoluzioak alderdiari kalte handia egin zion. Bestetik, alderdi komunistaren zuzendaritzak aurrera eramandako zenbait politikek alderdia nabarmen igatu zuten. 80ko hamarkada hasieran, alderdi komunistak ministroak izan zituen François Mitterranden gobernuan, eta gobernu hark enpresa handiak itxi edo privatizatu eta austeritate politikak garatu zituen. Hor hasi zen alderdi komunistaren beheranzko joera, hain zuzen ere, Fronte Nazionala gora egiten hasi zenean. Baina bada gehiago. Sobietar Batasunaren desagerpenak alderdi komunistaren krisia sakondu zuen. Alderdiaren zuzendaritzak langile alderdi izateari uztea erabaki zuen, Frantziar jendarte osoari irekiz, eta honekin batera, langileak ardura instituzionaletatik eta alderdiaren baitako arduretatik kanpo utzi zituen. Erabaki hauekin, langile mordoa politikoki umezurtz gelditu zen, eta alderdiaren ahultzeak eta herri sektoreekiko konexioaren galerak Fronte Nazionalari espazio libre bat utzi zioten. Baina egileen arabera, ezin da esan Fronte Nazionalak alderdi komunistaren espazioa guztiz bete zuenik. 2016an, eremu herrikoian, Fronte Nazionala ahula zen, bere saren militante lokalak eskasak ziren, boto eta hautetsi kopuruan gora zijoan arren. Baina alderdi komunistaren oinarri soziala hautsi zuten prozesu berdinek Fronte Nazionalaren indartze elektorala sustatu zuten. Maila lokaleko ekosistema komunisten desagerpenaren testu inguruan, eskuin muturreko alderdiarekiko babesak gora egin zuen. Edozein modutan, alderdi komunista edo alderdi komunistari historikoki lotutako erakunde, sindikatu eta sareak aktibo zeuden lekuetan, Fronte Nazionalaren edatze prozesuak erresistentzia aurkitu zuen. Eskuin muturreko alderdiak ez zuen zilegitasunik langile erakundeen begietara, eta arrakasta zeukan soilik erakunde hauen marginetan, zonalde bateko enpresak itxi eta langile elkartasuna desegiten zenean. Ma haine est immense en ce soir de décembre. Quand je pense à tous ces gens que tu rassembles, tu sais. Eskuinak 2007tik 2012ra gobernatu zuenean, eskuin muturraren tesi batzuk bere egin zituen. Alderdi sozialistak gobernatu zuenean, 2012tik 2017ra, botoa eman zioten askok ezkerreko politikak egingo zituela espero zuten. Baina Emmanuel Macron edo Manuel Valls bezalako ministroen eskutik politika neoliberalak garatu zituen, baita ijitoen eta musulmanen kontrakoak ere, eta hamarkadetako kapital politikoa zakarrontzira bota zuen. Eskuina bere aldetik barne zatiketa gainditu ezin da zebilen, eta 2017ko presidentzialetan Emmanuel Macronek zentro politikoa okupatu zuen, eta eskuina eta batez ere alderdi sozialista hustu zituen. Egoera hartan, Fronte Nazionalak berriz presidentzialen bigarren itzulira pasatzea lortu zuen. 2002az geroztik lehen aldia zen bigarren itzulira pasatzen zena. Baina ordurako, eskuin muturreko alderdia ez zen 2002ko bera. 2017ko, Jean-Marie Le Pen erretiratuta ez ezik alderditik kanporatua izan zen. Alderdiaren ardura nagusia utzi ostean, 2011an bere alaba Maginek barne primariak irabaztea lortu zuen. Kongresu berean, Jean-Marie Zaharra alderdiko ohorezko presidente izendatua izan zen. Hurrengo urteetan, eskuin eta ezker tradizionalen krisiek eta ezker erradikalaren atomizazioak aldeko testu ingurua sortu zuten, lider berriak aprobetxatzen jakin izan zuena. Sakondu dezagun pixka bat puntu honetan. Marine Le Penek alderdia eguneratu eta irudiaren garbitze prozesu bat abiatu zuen, desdiabolizazioa deitu izan zaiona. Egileen arabera, hau da Fronte Nazionalaren indartze prozesuaren faktoreetako bat,
Maila ideologikoan, Fronte Nazionalak antisemitismoa edo nahi bada judeofobia intimitaterako gorde zuen. Juduen kontra egitea oso gaizki ikusia dago frantziar jendartean. Gainera, kuadro belaunaldi berri batek lekukoa hartu zuen. Belaunaldi berri hau ez zen aurreko belaunaldien gatazka berdinetan ezi izan, eta ez zituen bere egiten, eta ez zegoen prest bere egiten ez zituen eta elektoralki garestiak ziren bataiak libratzen jarraitzeko. Judeofobiaren lekuan, Marine Le Penen alderdiak islamofobia besarkatu zuen. Le Front National, moi j'emmerde, qui? Le Front National. Prozesu hartan murgilduta zeudela, Jean-Marie Le Peni okurritu zitzaion ideia ona zela, komunikabide bati eskainitako elkarrizketan holokaustoa relatibizatzea eta adieraztea Peten mariskala etzela traidore bat, soldadu handi bat baizik. Le Pen zaharraren adierazpenek desdiabolizazio prozesua kakazten zuten eta alderditik bota zuten. Marine Le Penek alderdiaren irudia garbitzen asmatu zuen eta alderdi tradizionalen krisi larria baliatzen jakin izan zuen. Lehen aipatu bezala, 2017ko presidentzialen bigarren itzulira pasatzea lortu zuen eta bigarren itzuli hartan 10 milioi boto eskuratu zituen, 134, bere aitak 2002an eskuratu zuenaren ia bikoitza. Eta aurrerago, desdiabolizazioarekin jarraituz, 2018an alderdiak Fronte Nazionala izateari utzi zion, aurrerantzean Rassemblement National deituko zen, euskaraz Elkartze Nazionala. Marine Le Penek alderdiaren posizioa hobetu eta hauteskundeak irabazteko eta presidentetza eta gobernua eskuratzeko posizioan kokatu du. Eta amaitzeko, Fronte Nazionalaren hazkunderako beste faktore bat alderdiak hamarkadetan zehar eduki duen posizio berezia da. Inoiz ez du gobernu ardurarik eduki, hamarkadak daramatza eroso oposizioan, eta ondorioz ez du gobernatzeak eragiten duen higadurarik jasan, eta bestalde komunikabideetan espazio handiaz gozatzen du. Sintesian, egungo egoera azken hamarkadetan eman diren zenbait prozesuren emaitza da. Egoera ekonomikoaren kaskartzeak, auzo eta herrien degradazioak, politika tradizionalarekiko etxipena, lantegi handi askoren itxieraren ondorioz langile ekosistema asko desegituratu izanak, eta honekin batera alderdi komunista ia desagertzeraino iritsi izanak, Fronte Nazionalak joko zelai politikoan eduki duen posizio erosoak eta alderdiak garatu duen desdiabolizazio prozesuak Frantziako politika eskuinerantz nabarmen desplazatu dute. Baina bada kontuan hartu beharreko beste prozesu bat, hurrengo saioan ikusiko duguna. Vous êtes des Français à part entière. Bravo! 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 Jean-Marie Le Penek bere laban nazia muletarren etxean ahaztu zuen, baina ez zuen bere beharrik izan. Le Pen bera zen labana, eta frantziar jendartea sastakatu zuen, bere pozoia edatuz aipatutako faktoren laguntzari esker. Faxista zaharra 2025ko urtarrilaren 7 hil zen, 96 urterekin. Alderditik kanporatua izan arren, bere oinordetza horixe da. Frantziara Errepublikako presidentetza eta gobernua eskuratzeko prest dagoen eskuin muturra. Bueno, entzule, Frantziar eskuin muturrari buruzko lehen saio hau interesgarria iruditu bazaizu, ez galdu hurrengoa. Seriaren bigarren saioan ikusiko dugu nola Frantziar eskuin muturrak azken urteotan jendartearen eskuindartze prozesuari bultzada sendo bat eman dion. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte. Révolution se construira d'en bas, la résistance est en marche contre vos partis démoniaques, oligarchie, confrérie. C'est le peuple contre les monarques insoumis. On le reste même quand l'ordre tyrannise. Faut qu'on construise sans eux pour faire tomber leur pyramide. Le combat continue et le changement viendra d'en bas. Désobéissance civile.
pacifie à travers la France. Moi je soutiens aucun de vos candidats à votre mascarade présidentielle, car le changement ne sera pas institutionnel. Fuck le FN, fuck l'UNP, fuck le PS, le changement viendra d'en bas. Oh, nique les partisans de la haine, leur propagande basée sur la calomnie et le mensonge. Voilà encore une preuve. Yeah. Kenny Arcana, la rage du peuple, dédié à tous les sans-voix. Le changement viendra d'en bas, on continue le combat. Radio Venceremos, rompiendo cercos.